hasi daia dagoeneko txikien partidua, eta bertan Larraia eta Barriolak, Goñi eta Otxandorena izango dituzte aurrean. Momentu honetan, 2 eta 3 da partidua urdin momentu honetan, eta bai partidu hau eta bai urrengoa partidua handia komentatzeko gurekin izango duguna, torneo guztian zehar bezalaxe. Josean Tolosa, Josean, keixo? Txaldeon. Bueno, esaten genuen itxura honeko partiduak direla, aldez aurrete begiratuta behintzat itxura honekoak, ez? Bai, itxura honekoak eta nik gaina poza handia hartuit, enteatu nahi zenen, eman behazula aurreko partidu hau zuzenen, eta asko itzein baiteu, bai Goñin ganti, Barriolan ganti, eta jende galdera itxeik, kalen da ikusita esategi, zen moduz egi alden beste joatzea aldu dela, eta zehan da, afizionak nola ikusituen zuzenen, gaur nahi poza handia hartuit, oportunidad izango gulako aurreko partidua ikusteko. Bueno, Jose Tolosak bota du lehenengo inbitoa. Zuertea dela horrelako partidua izatea, eta geu ere berarekin bat gatoz horretan, egingo duguna da, geure lekutxora joan, eta eskaini Gaztetxoen partidu honek ere, benetan itxura izugarria duelako. Laugarren tantoa lortu dute Goñi eta Otxandorenak, eta Joseanek aipatu bezala, ikusmina handia, batipat, Goñi ikusteko. Izan ere, harrigarria da hain pilotari gaztea, 18 urte besterik ez ditu, eta honek ibiltzen dituen bezala, ibiltzea pilotak, postura guztiak menperatzen ditu, eta oinatin, Josean Tolosa, harri eta zur, harrituta gelditu ginituan denok, pilotari honek zenbat jokatu zuen ikusita. Bai, oso ikeragarri jokatu zen, 2 egunetan asko jokatuik, baina gaur kontraio oso zaila zeuzkea, bai Barriola eta bai Larraia. Barriola atzelai oso kompletoadek, eta gero Larraia berriz hola erdidu den dailen pelotariek, ez aurrelari eta ez atzelari jokatu na, da aurrelari bai, baina joku serioa eta gainea asko jotzen pelotariek. Eta nik uste Goñi eta zeak Otxandorena pareja handi dituela politia, baina pixka beste baino galtzaileok ditu. Esan diezazuedan, Xavier Larraia burlatakoa dela, 18 urte ditu, Abel Barriola leitzakoa, Goñi berriz, Mikel Goñi, Oronoz mugairekoa da, Baztanaldekoa beraz, bere bizkarra zainduko duen Iñaki Otxandorena bezalaxe. Bost eta 2, eta aipa dezagun ere, orain artean, 2 bikote hauek egin dutena. Lehenengo partiduan Larraia jokatzerik ez zuen izan, eta Josean Tolosak aipatu dugun bezala, aprobetxatuz Barriolak aurrean naiz atzean 2etan ondo xamar moldatzen dela. Orduan, arrastiarekin jokatu zuen, eta Garate eta Milikua 9 utzi zituzten zestoan jokatutako partiduan. Eta hurrengoan behin bere sasoia berreskuraturik, Larraia eta Barriolak 22 eta 10 menperatu zituzten Mungian, Muruamendiaraz eta Gaztezi. Goñi eta Otxandorenak berriz, 13 utzi zituzten Leitzan, Arrieta eta Zubiaga, eta 17an Matxain eta Jaio oinatin jokatutako partiduan. Eta gaur ikus dezakegunaren ejemplutxo bat, azken segundo hauetan ikusi dugun, tantu hori. Josean, esaten diagu profesionaletan ere, ez da lain erraza horrelako erremateak egitea, eta jakina, gaztetan oraindik ikasten aria izenean, orduan eta zailagoa dek, esker gantxo zartu eta pilota hola jartzea. Bai, gainea, deno gutziatxi pixka harri duta, afizionan mundun seitunak izautze ginen, baino pixkeat baino nik uste salto hondi jaula atzeneko hilebeteotan, eta boteare ikeragarri jotzei. Nik uste antza pixka dula, Julian Retegin gaztetako zeoi baik, kantxan ibiltzeko zean, da gero lotxagabea eta bi eskukin asko jotzeik, atzeare beha dominatzen pelotariek, eta gero posture guztietan sartze, bai moztu, ezker gantxoa, bai botea, eta boleare bai, oso pelotei kompletoaek, gero askotan irrutitit sartzek eta pixkeat jogatzeko gogorrekin da pelota atzuk eta galtzeizki, baina egi esan deno garri dut utziatxik atzeneko partidutan. Dena den, jakina dek horrelako kontrarioa izaten denean, segi eta segi egin behar izaten dela, beraren kontra hasiezko horra hurrean, galtzeko arrisko ongia izaten delago,
Egin behar dena da, segi eta, bueno, berak galdu bezala edo egin edo berak egin beharrekoa, ez? Bai, baina dudik etzeo beti espetakuloa amateula bentsat. Da esan deuna, beha dominatzen, pelota iklasea. Julian Retegin da estilokoa, botez hola bi eskukit asko jotzeuna, eta gero gainetik gantxoa eta oso ondo dominatzeuna. Esan lezake pelotari on bat izan leikela, nik uste bide honetik joala eta pixkeat suerte bali mau pelotari handi bat izango gala. Hortxe beraz iruditan Goñi, Mikel Goñi atera du, berea da aukera, orain txapa gainean moztu, eraman Larraiak, zuen nola sartu den Aidez, Valiente, Ausart, eta saiatu beharko du bai, Abel Barriola Leitzarrak, Oronozko aurrelariari pilota kentzen. Dena arrisku bat izaten duk horrelakoetan, eta dek, kasu honetan bezala, Josean, Goñi famatu, eta bere atzelaria itzaldean gelditzea, ez? Atzelariak ere, Otxandorenak ere, bazakik pilotan nitia zer den. Bai, be atzelari geduruz, txapelketa oso maiten, eta pelotazu ikeragarri eta jotzeizkik. Igual pixkeat aldi mein, oain bezala ez gozatzen, igual, nik uste pelotazu askotan jokatzen lagola tente xamar, be fallo bilatuz pixkeat, nik esan honik askotan tente xamar jokatzen eta gerri ez diola pelotazu atutan sartzen. Beste atutan gerri sartzen joan da pelotazu ikeragarri jotzeizkik eta oso txapelketa hona indik, eta gaina oso atzelai elegantea. Eta nik hoiz esaten ditxoak asko hitzetan nahi gala Goñingatik eta oso ondo aire jokatzen, baina aiatu behar zeo kontrarioke bai, Barriolak eikera dezko txapelketa indik eta asko jokatzeik elegantea da bi eskukin, eta Larraia berdin. Nik uste lau pelotariok kategoria handiko diela, edade hortako asko jokatzen pelotari. Argi gainera, Xabier Larraiak sake zitala duelako, eta partiduaren gakoetariko bat, hementxe izan daiteke, Xabier Larraiak zenbat zake zartzen dizkion Iñaki Otxandorenari, eta oraintxe bertan ari direna hori, aldik eta pelota egokiena aukeratzen. Pentsatzen dut nik, beraiek atzean jokatu nahiko dutelako. Ba, nik esango nikek Larraiak eta aldala pasa ingo joala, aurrelari eta atzelari jokatzea jongo hiela, eta urdun behar diela seguro bezala, beste gehiago arrizgatzeie, eta askotan arrizgatzen da nik beti hoxe kontu izateit, beti zailo izatela askotan oita bia iztea, baina ondo atezkeo lehen hau iztea bat zeugek, baina gutxio arrizgatuko hie. Larraiak askotan luze jokatzeik erdi esan dio lehen erdi atzelarie, erdi aurrelari oitakoa dela, lehen atzetibili eta baina aurreti probatzen da mutil bat. Gaina esan dit, etxe maixo naukela. Ruben Belokin joñado gai hodek, hola... Zehau da eta etxe maixo nazokek. Agian falta zaiona jakina, dena ez dagoelako edukitzerik. Ruben Belokik duen kolpe izugarri hori. Baina, hori pilotaren historian ere, ez dira asko izan horrelako kolpe bizia eta indartsua dutenak. Eta hemen pilotari bakoitzak bere sena horretan txerakusten du. Daukanarekin egin behar da, Josean, batzuk habilitateak gauza batetan, besteak bestean, baina hemen bakoitzak erakutsi beharrik berea ondo egiten. Bai, eta gauza harra, bi igualik ez daula, bi pelota igualik ez ziok. Larraiak Barriolari utzi, honek atzera gozatuz. Ekarri Otxandorenak. Goñi laguna animatuz. Eta nik uste, lehen Josean Tolosak aipatu dugun horixe garbi gelditu duela. Gerriko gorridunek atzera nahiko dute jokatu. Aire sartu Barriola, orain aurrean utzi Goñik. Eraman Larraiak. Eta Otxandorenak ondo pilota jokatuz. Gaizto izango da bai. Ezin eraman. Ez atzelaria gaizki eritu delako, baizik eta hori nahiko pelota txarra zelako. Oso zaila izagoan. Luzauta eta zortzien da pelotazu bikaine. Da lehen esan ditena, aurren esan ditena, ilusio ondien xeukean jende ikusteko partidua oso politioa. Eta biharrena politie, baina gazteok eta
jendea gainea zai zeoan ikusteko. Jende asko gehitu natxiok, nola bideen dago, kaleen da, esan enbeste itzen jaitzat, eta egi alda, enbeste jokatzea dula, ze famatzea dia jaltzeat, zehan da, ikusteko gogin etxoan gaurko partidu hau. Jende ikusi dezala. Hemen bakoitzak aterako ditu bere ondorioak, baina nik uste dut ondorio lehen abeintza dela, horrelako maila izan duen txapelketaren finalean izatea, zerbait badela. Eta gaur, final honetan, zer ikusiko dugun, esperantza behintzat, haundia dugu gauza oso politak ikusiko ditugula, jokatuko diren 2 partidutan. Otxandorena eskerrez hartu behar, helduko tera bai heldu da. Aukera Goñirentzat, atzera eskerrez, eskubiz zein eskerrez errez mugitzen du. Pilota Olonoz Mugaireko aurrelari honek, eta Barriola. Aidez, sartu beharreko pelotara sartu den arren, ez du ekiditerik izan. Goñi eta Otxandonearen 9. tantua. Hor aire sartu beharra zegoen. Gaina Goñi jotzeik bi eskukin asko eta pelotazo gaina indarzuk, frontis errinda oso velozia handi jartzeik, rimo oso handi jartzeik maila ontako. Velozia handiko pelotak eta behan pelota gaina tira itzuk. Oraingoan ezake gaiztoa. Gora. 10 eta 4. 10 Goñi eta Otxandorenak. 4 dira Larraia eta Barriola. Eta badirudi sakearekin ere mina handia egiten duela Goñik. Eta horrek harritu gaitu gehien mutiko hau ezagutu dugunetik. Dena egiten duela ondo, sake ondo egiten du. Erremate esker gantxoa zein eskubian pilota txapa gainean moztu. Edo ormabikoa. Denak egiten ditu ondo eta gainera bi beso indartsu ditu. Balientea gaina. Balientea. Agian izan daitekena da urduri xamarra da horrela. Ikusten zaio oso tenso bezala ari dela pilotan, baina hala ere aixe ari dira partidu ateratzen 11 eta 4. Nik genuen uste horren erresi irabazten zuko zineko gola jungo zani partiduen. Ok asko jogatu bat dibitzitzaken Larraia eta Barriolak lan handi mauzkela. Bi gatzea kargatuko zuela eta lan handi mauzkela, baina Otxandora oso ondo aidek eta erin uste horren erresi irabazten zuko zinek. Horrago difentzi gongo zinek partiduen. Oraingoan Barriolak ondo ekarri. Aire zartu Goñi. Otxandonearentzat aukera, 6. kuadrotik atzeratu nahi. Eta postura zuzen xamarra duen arren, ikusi zazue, gehienetan pilota ondo atzeratzen du. Oso gora, eskatu egin dute, baina Nik uste txarriz duen da. Epaileak faltarik ikusi, ez daki zalantzazkoa zen. Ez, nik haitu zeak edo hotxa pixkat eman dik txapa joteun. Hemen atzen esaten haitu baina jendea ere esaten hotxa teula txapak. Agian Josean horretarako zeo gainera txapa orgoian, ez? Zegiat, petetzen dira txapa baldin bada eta ez pintatua, horregitik antxe izango ala. Ikustez baldin bada ere, aitzeko behintzat. Deskuiok mundu guzti izatizki eta normalak zehatzea. Juezak nik uste pixka dude indula gaina beak erdi altxan gehituek, beha erdi duden zegoan da holago da nogena izateek azkar dezisioa behintzat. Gauz bat beste hain, baina indardana azkar juezak indarrik. Gogoratu dezagun. Gogoratu dezagun erdian den epailea Julian Dorado dela. Aurrekaldean Jon Romarate Zabala eta Javier Ganuza atzean, hirurak Gipuzkoako eskolakoak, eta ikusi dugu Larraiak ere tanto egiten badakiela, Josean. Ederki sartu zeo. Nik uste Goñi tanto hortan ez tala ondo sartu, pixkat obligatuta sartua, eta gero beak deja bat oso ondo intziok, Larraiak txokon, deja korritu egitakoa eta oso ondo. Baina nik alare Larraiai egizan aurrelari baino atzelai posture gehiago ikustezi bat. Ez zuzen antzen jokatzeko eta aurretik hola zuzen jokatzeko
beste posture klase batzu da hie. Toke biziko mutileek, pelota... Bai, pelota mugitzen dik, bai. Bi esku binola bizi biltzeuna pelota. Mutiko eleganteak, bai kantxa gainean ikusteko ere, mutil garaiak, kirolari gorputzarekin, garai batetik ona, Josean kanbiatu ditu gedarki gauzak. Ba, inbide haramatek, inbide haramatek, edadea eta olago sasoiak, Sasoia izugarria. Guk izan iniolakoa, Izan Dudari gabe. Berriro izan daiteke zake estantoa, alaxe da bai. Eta pixkanaka. Aipatzen genuena baieztatuz, zakearekin mina handia egin diezaiokela Larraiak Otxandorenari. Bi jarraian sartu dizkio, eta oraindik urruti xamar diren arren, 7 eta 11. Pixkanaka. Gauzak parekatuz doaz Zarauzko aritz bat alde pilotaleku honetan. Gogoratu, Euskal Telebista eta El Diario Basko kantolatutako txapelketa honen finalean garela. Lehen finala iruditan duzuen hause, eta gero izan duzue Badiola, Apeztegia eta Urreta Bizkaia anaiek jokatuko dutena. 8 eta 11. Lortu du Larraiak bere laugarren sakea sartzea, eta sentsazio txarra izaten duk hori, Josean. Aurrelaria desente zabarra aritzen denean, eta kolpetik 3 sake sartzen dizkiate, eta azte zaik burua mila gauza pentsatzen, eta hor edade honekin pertsona heldua izatea, eta esatea, nik hau gaindituko diat, eta hurrengo eramango diat, zaila izaten dek, Hoi nik uste izateala finalotan da normala, tensioa eta nerviok eukitzea, eta gainea sake pareatu 3 pelota galtzeitu genen, gainea jartzea izola pixka nervioso, eta nahi pas izan izateak eta esategi, oaingoa esartu inozeak, oaingoa egaldu ingoit, eta okerra da izatek, askoze urduntxe jartzen nerviosona. Hoi izatek askotan gaztetan, eta zahartuta gone bai, burukin konfiantza falta pixkeat. Nervio guzti ditortzetik hortik. Eta normala da hortan olago gauzek izatea, eta olago pelota galtzea. Bai, aldiz ere izaten dek, bio 3 tanto sartzen dizkiokeanean kontrarioari, esaten dek, hortxe zo zulua eta animatu egiten naiz, da orduntxe etortzen dizkik pelotaka honenak eta sakeriko berenak, ez? Bai, dudipare. Goñi, 6. kuadroraino jetxi, eta lagunari lagunduz, orain txape gainean alde egindako pilota, eta 9 eta 11, ez duzue agina inork zalantzan jarriko, pilota hori alde egindako izan da, argi eta garbi, posturagatik ere nabaria izan da, alde egin dio Barriolari ikusizazu errepikaturik, pilota bebera joan zaino, baina txapa gainean izan da, eta Goñiren ahalegina ondorioz, alperrikakoa, hortxe duzue berriz ere errepikaturik, eta hor ere badauka, egiten baten antza. Zeruak eta lurrak goiki bera, baina hori hobeago badek, Josean, kantxara hartetzeko hori hobeago badek, pilota galduta, ze egingo diogu pentsatzea baino, ez? Ba, karakter hori oso ona, pelotan asko itxeko. Oso ona, buru bidazi eta asarretzea ona, pelota diatik izategi horren falta, pizkeat lasaiek, amor propio falta, beak etxi oitxarra frontoien, eburu igorrin da asarretze hori ona, karakter hori izatea ona. Bai, imagina partido irabazten dialako genio horrei esker, ez? Atzetik guanean da segitu inbertzo, eta azkenean nunbaitetik indarra etortzen zaik eta egiten dek, ez? Bai, dudip, eta hori importantea pelota behintza momentu eskungatik eta partidu gogorrak eta sufritu haienak eta asko izatek, eta urduan hori importantea, oso konstante izatea eta langile izatea eta ez etxitzea. Larraia, ikusi zezu ez gertatu zaion, eskerra ere zartu da eta pelotak bere burua jodu, aurretik kuperriketan ari ginela oso kantu polita zartu dio Goñiri, eta orain nik uste dut pilota ez duela gurutzatu, nahiko gainera etorri zaio, eta ez dukentzerik izan, eta benetan penagarria, eskertzekoa delako haina sartzea, Josean,
berak errematea egin, eta berak bere burua jo. Nik uste erdi utxindula eta be buru gainea etorri zaio. Baina gantxoa aurren sartuzkeo erdi utxein dare ia erdi tantoa izatek. Eta oain gontan beha joi, baina nahiko pelota txarra hauen. Goni eskubiaz etorrelako eta pelota hoi erdi azikoalako. Dena den eta Zaraustik egiten ari gatzaizkizuen transmisio honen aseran esan dugun bezalaxe, gure poza handia. 18 urte inguruan dabiltzan pilotari hauek ikusi, eta ze erramate andanak egiten dituzten zuen ganatzeko aukera dugulako. Ez dago ukatzerik, pelota zalearentzat beti ere aurrelari ikusgarri horiek erakargarriagoak direla, eta nik uste gaurkoan ditugun bi aurrelariak hauek ikuskizuna emango dutela pilotan irauten duten bitartean. Ia mateiko lapila duta eta ikusten garen hori, ia profesional partidu, atzelaik pelota zoikera gari jotzeizkieta emezotzi pare urteako emateik ikusten ari gala profesionaletako partidu bat, hola pelota zondik eta jotzen ari delako, eta beti pelota irruti biltzeulako, eta rematen gati bai, baina pixka eta pelota atzukera galtzea ditu, baina emezotzi urteako gain ikustek, pelota seitarri egin da behatzia eta luze ibiltzeula pelota. Dena den Josean, pilotari izango den bati, 18 urtekein igertzezikok ze joera dakarren, ez? Pilotari itxura baduen, ala zer dakarren, ez? Bai, pelota triatzuk izan dutu gola behan du eta ateatakok, kaso batzuk, baina normalen pelotari haundi gateina, normalen hogei oita bat urteako gehina behintzat profesional maileta eta asaltoa eman izan dugu eta gehinak gaina ikusi zaiek normalen jogatu goena. Iritzeiena batzuk biden egeitzeitu, baina ikusire bai, jogatu goena ikusi zaiek da hortako. Goni atzera, Barriolak eraman, bate gozatu gabe. Goni gorain baztertuagoa, ezkerrez Dotore. Leitzako atzelariak, Txandoreak jetxi. Berriro ere Otxandorena. Eta orain Goñik du aukera. Atzea, bizi pilota. Nik uste gau kontraio txarra aukela Goñik aire sartzeko, Barriola bi esku bikaina ditu eta atzeti jendu itezio. Ezkerrak ino jendu itu baitu atzeti. Orain pilotak izugarria ikusi ezazue, 9. kuadrotik ia eraman behar izan du Otxandorenak. Berriro ere pilota gaiztoa berarentzat, atera eginda ala ere. Larraia sartuko ote da ez. Utzi bere atzelariari, honek bien artera. Goñi ondo defentsan. Gainean da. Ze pelota eraman duen Larraiak orain atzera. Oso ondo Goñi. Ezin Barriolak, baina atzelaria galdutakoa baino gehiago uen aurrelariak egindako tantoa. Pelotazoa eman zio velozidade ikeragarrin, esate, bi eskukin da, ezker horrekin da antza handi eula Julianena pelotazo ditan da, bi eskukin atzea jotzeko zean da, gauza asko da antza pixka badula. Ikus ezazue benetan politia izan data Goñiren pilotaka da hori, eta Barriolaren amorrua, hortxe berriro ere, Dotore, gorputz darima pilota astinduz, eta Barriolaren amorrua, aurretik berak emandako pilotaka da, ia tantoa amaitzeko modukoa zelako. Hala ere, Otxandorena erakusten ari da, naiz eta 3 sake jarraian jaso dituen, pilotari-pilotaria dela. Eta horra estadistikak zer dion, Larraiak 4 tantu lortu ditu sakez, Goñik bakarra, eta galdutakoa gaipatu behar. 5 gerriko gorridunek, 3 urdinez ari direnak. Larraia ezker gantxoz, minik egin gabe, jetxi Goñik, aurrelaren arteko borroka, atzera, oso atzera Goñik, berea daukera, sartuko tera bai aurrean utzi nahi, bere burua saldu, Larraiak aurrean,
Eta hau zortearen laguntzaz, lortutako tantoa. 14 eta 10, eta nik uste Larraiak eta Barriolak azken bi tanto hauetan sortea erabat kontra izan dutela. Hoi tantoik partidun zehar, partidu askotan markatzei baino dudik etzeo suerteko tanto bat izan dela. Pelotana ondo itxie, baino gerrik behar bezala etzeo sartu eta urun erdi utxindik eta txapaina atea zaiok eta gaina oso pelota txarra. Gainen harrapatuik eta zaila guena ematen. Lehenengo bere burua erabat saldu du Goñik. Otxandoren argi bili da. Eta berriro ere aukera Goñiren izan da. Ikusten zen zer egiten duen atzera, oso zabalera joan daiteke pilota hori, barruan da. Barriola elegante daideke pelotan, denak, nik uste laue partidu oso nahi dela. Barriola oso elegantea da. Eta Otxandorenak naiz eta horrelako postura arraro xamarra hartzen duen pilota jotzerako orduan. Kontu, pilota atzera joaten da, eta hori da hemen balio duena. Eta gainera segurua da. Oso ondo aire gaur, oso ondo aire jokatzen. Eta gaina pelotazo bikainen jotzen lehen esan duguna zer askotan, pelotazo batzutan gerrik behar bezala ez duela sartzen da tenpeatzen jotzen pelota. Da hemen pelotan behintzat eskukin da besokin jotze pelota, baina beharrezkoa gankak eta gerri. Gorputze polea bat bezala eta gerri eta ondo sartza diok askoz indar gutxiokin da erresago ateatze pelota. Hori berezkoa da ordea, eta hori oso zail izaten da ikasten, naiz eta jakina. Erakusle hona izan ezkero, eta ikasteko gogo ondia, edo zer gauza ikas daitekeen. Bai, korrekitzea juk eta zera posture atzukin jaiotzea ez da posture kanbiatzea zail izate, baina pixka kanbiatu eta korrekitu eta ikasi. Goñi, ikusi ezazue, eskumuturra sartu eta pilotak frontizean jo ondoren. Atzera, orain berriz Otxandorena, eta ezin. Barriolak 15 eta 10. Oaintxe bezalaxe Otxandorena gerri horre arki sartu zigo eta pelotazo bikaine joik. Ia zazpin boteet, ja. Dena den, Josean, pilotari hauek gerria eta behar bezala aprobetxatzen ez diaten hauek normalean gero beso indarra hundia izaten diate eta gerria sartu eta ikasten badute hori gerorako ere ondo tortzen dek, ez? Berez mutil indartsua dela oso garbitzeok eta eskat gerri kontu hori moldatzen baldin badu pilotaka hundiak emateko moduko piloteria izango dek hau. Bai, ikasin behar ez da askotan bizio batzuk izatetuk, postura batzuk gaizki izan dago eta beste atutan gorputzen alakoak elako, bai, postura batzuk, helen esan duena postura batzuk egin da jaiotzen da eta gero beste atu da izatetuk bizio batzuk, bai, zehatu bizio batzuk hartu pelota ibiltzeko zean, jokatzeko araien da txikitatik eta dudik etzego zehatu batzea, korregitzea eta zehatzea eta gero eskutan indara bali mahak urduan doble aprobetxatzen, bai, esan dio. Pelota besokin da eskukin jotzeala, baina oso beharrezkoa dela hankak eta gerri. Goñik, esker gantxoa oso polita, orain Ormabikoa eta Harri-garri izan da. Barruan izan da. Zalantzan gendituko ditut, Josean, ez nekian seguru barruan edo kanpoan zen, baina bai, barruan izango guen eta benetan, zagite, uztardia behardik, hori horrela botatzeko. Ikeragarri izan dut tantoa, nik uste aurrena gantxoa oso ondo utzi txokon, dago bihipa eta tanto harri-garri izan dut, oso politia. Hortxe duzu errepikatuta? Oso politia. Gantxoa eraman egin du Larraiak, eta gero, Ormabikoa markatu, eta errepikapenean ikusiko dugun bezala. Garbi izan dut, nik gaina hemen ondo ikusi. Barruan izan da. Hortxe. Barruan da. Busko ezen dategatik, nik hemen 10 zentimetro. Nik ondo ikusi. Atera du Goñik. Ez da helduko txamara, 17 eta 10. Eta pilota kontu hauek nola izaten diren. 11 eta 4 aurreratu dira Goñi eta Txandorena. 10 eta 11 hurbildu dira Larraia eta Barriola. Eta pentsatzen genuenean partiduak buelta izan zezakeela edo behintzat joko
parekatua ikusiko genuela. 6 tanto jarraian egin dituzte Goñi eta Txondorenak. Eta 17 eta 10 aurreratu dira. Berriro ere atea du Goñik. Barruan guztu. Eta bere 18garrena. Zake horiek eramatea, Josean, ez duk bat ere erraza, Hori jarritako zake hauen, Atzean pizi jo pilota, azpitik, eta gero han, 7. kuadroko marraren ondo-ondoan pilota jarriz. Eta gaina behatzitik garri pelota hori eta oso kruzatu duen, da indar handikoa, eta normala, profesional mailetan daia inagoa eta ez, baino hemen oraindik edade hortan ez aiz sakerrestatzen da, pelota zailek ematen da, oraindik ikasi indarrezokea, baino oso zaileuen sakea ematen, Bai, profesional batetan ez zaileuen. Goñi nintzak aukera, ezkerre sartu. Nerezat aukeran pelota botea ondixe amareko ditu. Ondo manejatzei pelota klase hau, baina askotan aurrelarik eta ikusteek lau kuadrotik eta jokatzen ari dela eta urruti xabar gehitzek. Zabalean barruan da. Larraia, zerbait arraroa, gertatu da horretak ikutu edo egin duen Otxandorena edo. Errista egin dula uste. Errista edo lapraste egingo zuen bai. Orain bere burua saldu du Goñik. Hala ere ondo, eskerrez eraman. Eta ikusi zazue. 6. kuadroan egin du botea, Otxandonearen pilota kada horrek, eta bain txapapera joan zaio Mikel Goñiri. Harinituan pentsatzen, zera Josean, esan duanean pelotak bote alto xamarra duela edo. Zaletunen bat hariko dela pentsatzen, bai Joseanek zer esango dik bere guztobak beti bote bajoko pelotak izan ditu beta. Nik uste askotan hori ea manitxala, be guztoa, eta nik askotan izateit hola impresario intendente bat egalin badau, eta pelotari deno diferente, atxik eta pelota klaseke normalen diferente gustatzen daizkiuk. Eta nik uste hori bakoitze duen personalia hori pelotak ine berdin pasatzeala. Be bizimodun gustatu izan du zaizkio pelotak haikin gehitzea izela. Eta pelota politia dituk, baina ez ditu fuertek eta zea, baina aukeran netzat egi esan bote handixan marreko dituk. Ez ditu gehiagik eta zeak, baina nahi egonik enik erdi boteko xeok izango galegite. Aurreko joku eta gehiagiteko, eta askotan aurrelarik lautia, lautarrit eta hori irruti xamar gehitzek. Eta Goñi berdi pasatzen zaio. Botea eta asko jokatzei, baina haide eta ez sartu aletan oso ondo sartu dek, baina bihin da oso pelota gutxi harrapatu dit. Aseran agian pilotak hotzak zeudelako edo harrapatutako aietxek, oso ondo amaitutako tantuak izan dira. Baina pilota pixkat bizitu direnean, Josean Tolozak aipatu bezala, bote handi xamarra dute, agian azpiko postura baino albokoa egokiagoa da pilota horiekin. Orain Larraia bere burua saldu, eskerrez hartuko da Goñi. Airez ondo oraingoan Barriolak, Goñi berriz ere, Ormabikoa eta ez. Txapapera gauza oso polita egiten saiatu da Mikel Goñi, baina indarrik gabeko Ormabiko izan da. Eta orain, hortxe erakutsi du bere genioa. Eta nik uste, Josean, inorrez gaituk, inor esateko pestak zer egin behar duen kantxa gainean. Eta gu jakina, askoz gutxiago zuek pilotariak izandakoak, baina nik uste detalle horiek gaztetan ez dagoela, hori ez dagoeletik, ez gaztetan eta ez gero ere. Baina pilota hartu amorruz bota eta hori, jakina, genioa guztiak diagu, baina hori zaitu beharrekoa da. Baina nik ez egizenik asarretu handa zeatik, baina bate motiboi pa eta hori denak horrekitu inberra zaek eta gainea ikasi eta errespetoa handi izaten bai launei eta baita zeai, baita publikoi. Hori errespeto faltaek, bai launei kontra joi eta
publikontza behintzat, eta hori denak korregitun behio. Horregin ez erreztek aurreatzen. Be buru itxusitu ez daik ez. Bai, eta gero jendea kontra jartzen zaik, eta gero gauza egitea zailagoa dek. Eta aldiz, ikusizazue, zein tentu politia egin duen Larraiak. Horixe egin nahi zuen, Horixe nahi zuen egin. Eta Otxandorearena ere aipatzekoa. Otxandorena argi aritu da tantu horretan. Ia, biboten harrapatu du pilota. Baina etzen bat ere erraza. 14 eta 18. Berriro Larraia. Gonik ondo ezkerrez atzera. Eta orain berriro ezkerrez. Pilota erraz mugitzen duela erakutsiz. Hau beste baino pelota bajusio amateik, politiago amateik. Beste baino moteltxio badek. Arriola. Otxandorena. Eta Larraiak. Eskerra bilatu nahi. Atzean ari den Arerioari. Garriz ere hortxe, baztertu nahirik. Eta orain, Larraiak Arriolari utzi. Eta Otxandorenak ematen didan impresioa duk batipat oso pelotari lasaiarena, ez? Hola, ez zirudik behartzen ari denik ere. Bai, baina izea, bakutze prozesioa zea amatek, norbeak amatek. Itxure engaina hoitek. Nik uste finaletan dena behotek ala tensio hondikin da nervio hondikin. Nik aurrego partidu eta aurrego urtetan askoz gehiago sufritzen egin da, joia jarri nitxoan, baina jarri tarea sufritutek eta Julian Retegi beste hozin galartzak elasaia ematek kantxa, baina nik uste finaletan da partidu handiotan nik uste denok tensio bat eta zea bat eduki izan duela, denak, nik uste inorrez dela libratzen. Gauz batek, beste atzuk, pelotari batzuk, nervion gatita, frontoia etorri eta urdun ez duela renditzen renditu hauena, jokatu hauena, nervion gati, indarra kentzielako eta nahi epasitzen duzatak, frontoia jundan kaklaklaga doblatzeiela eta urdun pelotaritzea zaile, hanka fallatzea eta nerviok zehatze daie zaile pelotaritzea. Hau behintzat ari dira pilotan, kantu luzeak eta borrokatu ikusten ari gara. Eta baita pilotak izugarriak ere, esate baterako Otxandorenak jotak hori, orain aire sartu eta txapapela. Agian etzen sartu beharreko pilota hori. Ez, biaren parte honetan amazpita jarri gara nezkotik, bi hiru gauz indizkik egin behar ez zitunak. Lehen bi eta hue hasiek gauz alien daiten hasiek iruti. Atea baliz gauz polit izango zin, baina pelota txapa eta moztutzeko, txokoa bilatzeko, atzea gotzeko, egozen gauzetako hobea zin da. Guaine sartuek iruti zaileek. Agian geuk Josean komunikabideok ere badiagu erru puskaren bat, holako kontutan, ezta? Pilotari bat famatzen diagu, eta gero berak nahi dik, hau partido irabazita zeok, edo irabaziko diagu, 17 eta 10, ondo xamar zeok hau, eta nahi dik, guk aipatu ditugun gauza hori guztiak, jendeak ikus ditzan, eta arriskatzen dik, eta gero askotan, hola setortzen ditu bueltak, eta ezinak, ez? Bueno, ez da asko gogatuko nik uste, final baten da pelotariat normalen ez da gogatzen golago gauzena. Nahi izatei jokatu ondo, adala eta irabazi. Eta finaletan beti izaten gaizkixo gautare irabazteago izatek, nahi izatek, ondo jogau da galtzea baino. Ia errebotean jarri du pilota Goñik, berriro ere atzera, berriro ere eskerrez, Arriola, hirugarren aukera Goñirentzat atzera hau ere azte pilotaka da. Ez du errebote urruti izango, eta oraingoan gora. Badirudi Goñik ikusi duela partido irabazi egin behar dela Josean enitzak. Aitu balditu bezala, entzun balditu bezala. Hemen, jakina, irabaztea da gauzari garrantzitsuena. Aurrean dotore gelditzea gauza ederra da, baina etxera txapelak eramatea garrantzitsuagoa da. Eta ikusi duzuen bezala, behar izan duenean ere,
eman dizkio galantan. Genio eta kasta dula, latza. Bai, ez dago faltarik. 3 pilotak da izugarriak eman dizkio, eta 20. tantoan gaude. Lehenengo dozena ardi hortan, errebote inguru hortara botatzea, Josean, zerbaidek, baina hemen 20. tantoan botatzea izaten den kontua. Bai, eta gaina, ikusi gaina, 3 pelotazo ikeragarri goizkik, Eta esatera joetxik, olako gauzek aurretik indituna, 3 gauz, ez zituna egin beharreak inditula, baino, nik uste zentradu indarrula, pelota ere final baten jokatzen duen da zentradu, eta zein dardu jaki, eta olako gauze galdala ezin. Hortxe duzu sakean, bote txikia egin pilotari azpi-azpitik jotzeko. Orain txapa gainean pilota jarri. Eskerrez zein eskuinez, txapapera. Eskerrez zein eskuinez, berdin sartzen da. Nik uste dut ez dula zalantzala egiten, nola etortzen zaion arekin txejotzen du. Baina oraingoan baztertu egin zaiolako edo. Txapapera joan zaio. 16-20. Eskuan dute txapela biak ere Oronoz mugairekoak diren Goni eta Otxandorenak, baina badakigu hemen 22ra heltzea izaten dela konturik zailena. Larraia Zabalera. Eta oso gaiztoak gelditzen dira pilota horiek. Errazenak diruditenak, makina bat aldiz utxe egiten ditu atzelariak, oraingoan ondo eraman du Otxandorenak. Oso ondo aidek, Otxandorena oso seguro, eta hori izan dik partidu erdi aldea birusak esartu izkena, eta hola momentu zea bat, baina oso ondo jokatik, partidu izkin. Oso seguro eta pelotazo bikaina jokaz gainea. Eta agian norbait Euskal Telebistako lehen kate honen aurrean oraintxe jarri baldin badako gogoratu, horrelako mutil puskak ikusi arren eta pilota nola jotzen duten eta erremate egiteko duten gaitasuna ikusita, ez pentsatu ez garara profesionalen arteko partidua ematen. Juvenilak dira oraindik kantxan diren lau mutikote hauek. Pilota munduan etorkizun handia duten lau pilotari. Goni, eskuinez orain, alde egin dio pilota Zabalera, eta nire ustez behintzat, argi eta garbi alde egindako izan da, oso harrigarria izango duke pilotari horra botatzen. Nik uste erdi utxin dula. Erdi utxindik eta Zabale alde egin ziok, eta nire goti izan utxoi txapa, eta utxoi nahi eta botatako baino zailo izatetik. Baina efektu hori ozeak, jutetik eta eroitik eta botei ez ditien. Ikus dezagun, hortxe dugu, pilota jetxi egin zaio erabat, botea gainera gehienetan Zabalera egiten du, bote txikia eta okerra. Eta ez du ez, eramaterik izan. Eraman nahi horretan bere ahalegin guztia jarri duen Xabier Larraia, hortxe duzuen. Ez zuzten harrapatu du erabat. Eta ez dakit bat. Pilota aldatzera ote doa zen, kantu bakarra falta dute, 21. Eta 16. Eta azken tanto izango da, baldin eta Goni eta Otxandorenak egiten badute bederen. Txistulariak ari dira prestatzen. Eta epaileak hori esaten dio Larraiari, pilota proba daiteke, baina frontiza bota ez. Eta naiz eta profesional mailako partidutan makina bat aldiz ikusi dugun epailearen aginduak albo batera utzi eta pilota frontizean probatzen. Hori ez dago egiterik eta gutxien ez hauek bere gaztetasunaren ondorioz edo kaso egiten dute. Eta pasarik ezean, hauxe izango da Mikel Goninen azken zakea juvenil mailako txapelketa honetan. Atera du, eraman Barriolak, Gonik aurrean utzi eta tantoa.
zelebratzera, etxetartekoak ditu horiek, etxetarteko lagunak, partiduan zehar ere haiei begira egonda, eta gurekin ere uste dut izango dugula Mikel Goñi, Josean Tolosa, orain lantxo batzuk dauzkak egiteko eta egin hitzak eta gero etorri berriz ere, bigarren partidua ikusteko ere, hemen geurekin nahi aguta. Gehienok asmatuko zenuten zerbaitik ari nintzen esaten hori Josean Tolosari. Gaur Euskal Telebistak eta El Diario Vasco egunkariak geure omenalditxoa egin nahi diogu Josean Tolosari. Gogoratu 82an txapeldun izan zela Juan Mari Beristainekin, Errezilko aurrelari handiarekin. Gero berriz Panpila Dutxekin bi aldiz izan da binakako txapelketaren txapeldun, 87an eta 89an, eta 89an bertan, buruzari naiz, baina uste dut zuzenariko nahi zela, partidu izugarri hura, Julian Retegiri irabazizion partidu izugarri hura, eta makina bat omenaldi jaso badu ere, azkena Azpeitian, Santo Tomas egunean, Euskal Telebistak eta El Diario Vascok ere bere omenalditxoa egin nahi diote, Josean Tolosa, pilotari handiari. Eta gurekin izango duguna Mikel Goñi izango da. Mikel, zorionak eman behar, ez da? Familia. Bueno, zer moduzko partidu iruditu zaizuz? Guk iruditu zaigu partidu honetan, erakutsi dezula zure maila. Agian oinatin bezain ondo etzinen aritu, baina, partida polita egin duzue, laurok ere, ez da? Partida polita ez, nervio asko ziren partidan, ez gara gu jokon sartu ungi. Otxaloena gaur oso ongeitu da, ni fallo batu dintut. Finala zen eta beti nervio pisatzen dut, eta, horra, gaitu. Zer nahi zenuen, jendeak ikustea zenbat balio dezun. Hau da, partidua 17 eta 10 jarri denean iruditu zaigu joan zarela gauza gozo polite egitera, baina gaur irabazteko serio jokatu beharra zegoen. Bai. Diferentzia bat ginen, 17 eta 10 irabazten, eta, harrigatzen azara tanto bat ikera, eta ongi datetzen mahi zezu, jendik ikutzen zaio, eta, zaitateri, beste egun bat izanen da. Josean Tolozak, hain pilotari handiak, komentatu digu, izugarrezko etorkizuna handia ikusten dizula, oso postura polita dituzulako, animo oso pentsatzen dut horrelako torneo txapelketa garrantzitsua irabazita aurrera segitzeko ere, ezta? Bai, hori ikusten animo gorai, espetzen dugu gorai partidu gata ditzea, udan, eta, oso pozik, ziren dako. Bukatzeko, badakit, deno dakigu, jakina, Naparrok oso gauzak ospatzen ere, zera zatela, oso, ez dakit, alaiak, nola ospatuko duzu txapela du? Gero badauka faria eta ez dakit joanen gara bada gaur egunkaria egunan horra noetan eta ez dakit buelta eskima emaktu dugu. Erki ba, eskerrik asko, Mikel, eta segi ondo. Hale ba, esker mila. Hau etxek Mikel Goñirekin egindako hitzak eta guk egingo duguna, tartetxo bat hartu partido nagusia azten den bitartean izango ditugu hortxe minututxe batzuek eta iragarkiak ere jakina lekutxo bat behar izaten dute. Aietxei egingo diegu paso eta laizter izango gara hemen Zaruzko Aritz Batalde pilotalekuan partidu handian zer gertatzen den zuen ganatzeko, oraintxe arte. Berriro ere hementxe gara Zaruzko Aritz Batalde pilotaleku dotore honetatik eta beste protagonista bat ere gurekin izan behar, Barriola. Ze itxura, beste itxaropen, partidu irabazteko ere, pentsatzen zenuten irabazteko zenutela edo irabazterik bazegoela, azkena irabazterik ez, ze impresioekin gelditu zara? Hoi izaten dek, ez? Partidu esente jokatzen jo, guztez gustora, eta finale ailetzen za, helburu hori daukezto, eta ailetzen za finala, eta dena nervioakin, malgizo gaizki jokatzen zo, eta baina, zein martza. Bik irabazi barra du, eta lauek ez dindu irabazi, eta, baina nik uste, utzek izan du die, baina gainekoan, partido polita izan du da, lauek ere ez gaitu ginezaken nivelen ez, baina normala da, finala da, eta honek ikasteko balio du, iziko du. Ikasteko dena den, sasoi harra dukazu, 18 urte, guendikan pilota munduan edo zer gauzan egiteko modukoak zarete. Ilusioa bintzat, eta sasoia, ez zaizue falta, ez? Hombre, ilusioa besti eukitzen dek, ilusioa kristona, eta hoi dek, gogoazte eukeu, guendiken denboa bazteo. Hombre, izate jo beti palizak ez, oainkoa bestelakoa, ustez, ontako prestatu ongi eta dena, eta gero kale egiten dek ez, dino,
aber ikasteko balio duen, eta zeituko du aurrea. Hori, Erki ba, eskerrik asko eta zorionak, naiz eta gaur irabazi ez egin duzuen txapelketa benetan handia izan delako. bale, eskerrik asko zuek. Hau etxek Barriolaren hitzak. Eixo berriro ere Zarauzko aritz bat alde pilotalekutik. Oraintxe puntuan emango dituzte zariak. Hortxe ditugu Euskal Telebistako arduradunak eta baita El Diario Baskokoak ere, Jose Antolosa, Federazioko arduradunak. Eta une batetik bestera, txapelketa honetan izan diren pilotari hoberenak izango ditugu kantxa gainean. Hoberenak bere zaria jasoko dituzte, hortxe duzue Goñi, Tolaizola, hauek aukeratu dituzte pilotari hoberenen artean. Olaizolari ere Jose Antolozak emango dio bere trofeo txori. Jose Antolozak eman ere. Eta bien bitartean, Larraia eta Barriola, txapeldun ordeak gaztetxoen mailan. Federazioko arduradunen eskutik jasoko dituzte. Kopa horiek. Gogoratu, partidu oso polita jokatu dutela Goñi eta Otxandorenaren aurka. Eta hain zuzen ere hau etxek dira. Txapel nagusiak jasoko dituztenak. Ondo merezia dute. Txapelketa haundia egin dutelako. Jose Txetxeberria ere ikusten duzu hor, Gipuzko Konfederakuntzako presidentea, Arabako ordezkariak, Erzilia, enpresarizonak, eta oroar, pilota, afizinatu mailan pilota bultzatzen duen oro bildu da gaur hemen Zarauzko aritz bat alde pilotalekuan.